eta denai zuen presentziagatik. Bueno, jardunaldi honetan, atzo eta gaurko jardunaldietan informazio bikaina bildu da, nik asko ikasi dut. Eta nik gogoeta txiki bat besterik ez dut egingo. Ez dut inongo aportazio zientifikorik eskeniko. Historiaren kurrikuluna eta Nafarroaren konkista lotzea eskatu zidaten. Eta gaiaren muinara heltzea zaila egin zait, oso zaila. Horregatik, historiari buruzko nire burutapenak besterik ez ditut eskeniko, bera simplegia iruditzen badi bat zaizue, aldez aurretik, barkamena eskatzen dizue. Bueno, edozein inkesta, irakurri ezkero, egiaztatu daiteke, herritar guztientzat historia beste ikasgaiekin batera, herritarren formaziorako garrantzitsua dela. Guztien kulturaren oinarrietako bat. Zen historia irakatsi eta nola egin hori beste kontua da. Baina argi dagoena da, historia hezkuntzako kurrikulumetan ukaezinezko elementu bat dela. Ados egongo gara noski, gizarte baten partaidea garela esaterakoan. Kultura bat partekatzen edo konpartitzen dugula eta haren elementuetako bat iraganaren adierazpena dela. Dimensio historikoa, alegia. Historiak gurekin bizi diren pertsonen erreferentea izaten jarraitzen du. Gure kontzientzia eta oroimen sozialaren eta kolektiboaren erreferentea. Batzurentzat, historiak dimensio psikoanalitikoa dauka. Egungo egoera zuzentzeko, iragana ezagutu behar da, psikiatrak oroimenean murgiltzen diren era berean. Baina iraganean murgiltzea oso arriskutsua izan daiteke. Egungo bereizgarri batzuk esplikatzeaz gain, egindako azterketa ideologizatutako ikuspegi historikoa justifikatzeko erabiltzea. Prozedura oso erraza da. Iturrietako elemento batzuk aukeratuz eta beste batzuk baztertuz. Eta horrela fabrikatuko dugu nahi dugun adierazpen historikoa. Gainera, urrutik kokatzen diren denbora historiko horietako aipamenak gerora egiazkotzat hartzen dira. Historia jakina, irabazleak idazten dute eta transmisioa trobadoreak, relatoak, batu ikusi genuen bezala, eskuizkribua, imprenta, unibertsitate, edo komunikazioen sateliteen bitartez iristen zaizkigu. Historia justifikatzailea handia izan daiteke, koartada handia izan daiteke, dena adierazten duena, dena justifikatu alduena, edo dena desitxuratzen duena. Dakigun moduan, paperik gabe, dokumentorik gabe, lekukotasunik gabe, ezin da historia idatzi. Alabaina, ezagutze dokumentu gabe eta existitzen ez diren lekukotasunean oinarriturik unibertsoa antolatzen dutenak badaude. Nik ondo ezagutzen dudan adibide txiki bat jarriko dut eta zuetako batzuk oso gertu bizi izan zenutenak edo oso gertutik jarraitu zenutenak. Getariaren kasua 2009an. Getaria Nafar Fundazioa zenaren zantzuak eta dokumentuak zeuden. Baina, bidegabekeri batzuk gertatu zirela eta esan zean nolabait, Getaria Nafar, Getaria izan zela Gaztelako fundazio bat hain zuzen. Bueno, historioa gero ondo amaitu zen eta azkenean dokumento instituzional bat idaztea lortu genuen. Era berean, Gipuzkoa konkistatu izanaren zentzu guztiak daude, baina borondatezko paktoaren teoria hor dabil bueltaka etengabe, eta horrela adibide asko jartzea badaude. Baina, zer ikusia du guzti honek Nafarroaren konkistarekin galdetuko duzue. 5 urte beteko dira Nafarroa konkista gertatu zenetik. Eta mende guzti horiek ikusi dute nolako lana egin duten Espainiarrek eta Frantsesek Euskal Herriaren gizon emakumeen mundu simbolikoan, sinismenean, kulturan, hizkuntzan. Beti ere gure historia goraberatsuak izan dituen ezusteko saihestezinak tarteko. Mende bakoitzak bere historiografia uzten du.
konkista ondorengo mendeetan zabaldu zen historiografiak eragina izan du gurean. Frantzia eta Espainiaren asmo bateratzaileak ezaugarri zehatzak zituen. Ideal gorena, berrantolaketa sozial, politiko, ekonomiko eta kulturala izan zen. Eta beste neurria batzuren artean, historiografiaren bidezko eraso ideologikoa burutzeko bidea ere zabaldu zuten. Iruditzen zait, edozein baliabide edo medio erabili dituztela helburuak lortzeko, eta inkontzienteki gu Makiaveloren filosofiaren sarean erori garela. Baliabide gaiztoak mundua gobernatzeko eskemaren barruan. Kezkatzen hauen galdera bat daukat. Zein da irakasleok, hainaiz ertanetako irakasleari buruz hitz egiten, zein da irakasleok Nafarroaren izaeraren edo nortasunaren aurrean izan dugun jarrera. Urtetako esperientzia daukat ikasle moduan hasieran eta hainbat urte ertanetako irakaskuntzan. Honezkero 20 inguru edo. Historia mintegi asko ezagutu ditu. Eta Nafarroaren konkistari buruzkoak, bibliografia, erabili dugu eta aipamenak egin ditugu, orokorrean ari naiz noski. Euskal Herriaren historia gustoko dugunok edo sensibilitate bat dugunok, Albako dukearen konkistari buruzkoak ez ditugu inoiz ahaztu irakasgaia ematerakoan. Ez dugu inoiz ahazten. Gipuzkoaren konkista, Bizkaiaren konkista, Arabaren konkista. Baina esate baterako. Frantzia eta Inglaterraren maila berean kokatu dugu Nafarroa. Nik usten dut, Nafarroa historian sartzen dela, beste herri extra-europeoekin egiten dugun bezala, konkistatu, anexionatu edo aurkitu, komilartean, noski, direnean, gertakizunak aipatzen ditugu. Baina historia ez da gertakizunen metaketa bat. Baizik eta dagoen, bizirik dagoen, eta igarotzen ari den barne ikuspegi bat. Gure iraganaren, nortasunaren osagarriekin axolagabeki jokatu dugu. Gure iragan eta orainaren kronika besteren eskuetan utzi dugu. Esentzietara, mitoetara hurbiltzeko inolako asmorik gabe, Euskal Herritarren bilakabidearen hausnarketa bat bideratzen saiatu gara kurrikulumean. Kurrikulumean ibilbide bat proposatu diogu irakurleari. Alderdi desberdinetatik ikusi ahal izango du Euskal Herriaren irudia. Ingurumena, landaredia, paisaia, jendea eta bere inguru hurbilak, biztanleria, biziguneak, janzkera, jana, osasuna, espazio simbolikoak, hizkuntzak, sinismenak, ospakizunak, artea, gizarte antolaketa, familia, etxekoak, talde sozialak, ekonomia, pentsaera ekonomikoa, jarduerak, politikak, antolaketa politiko-administratiboa, erregimen politikoa, ideologiak, gertakizunak. Beti, Euskal Herritarren ikuspegitik eta horrek dakarren zailtasunekin. Garai bakoitzak bere ezaugarriak ditu. Eta gure kulturan eta ohituretan eragina izan zuten eta dute. Askotan gertatzen da, aurreko garaiko adierazpenak bizi ziren garaikoak baino hobeto ulertzea. Gusto estetikoa beste mende batean afinaturik edo kokaturik egotea. Eta kasu batzutan, beste herrietan desagertu ziren adierazpen horiek hemen luzez mantentzea. Garai historikoa mugagabea eta aldakorra baita. Gure herriko historia, Europan bizi den herri baten historia da. Hemen gurean ematen diren berriak, beste kulturetan ematen direnekin parekatuak izan daitezke. Bere nortasunak eta bere berezitasunak, bere historia mugatzen duela. Nik uste dut, beste historia bat posiblea dela. Ertainetako
historiaren irakasleen funtzio berri bat gailentzen ari dela. Oraina ezberdin bat ulertzen laguntzea. Historialariak lagundu ahal du ulertzen nola iritsi garen egungo egoera honetara. Hori lortzeko erabat, historia handietatik at geratu diren unibertsoetan murgiltzea izan daiteke. Ezberdinak izateagatik historiaren narrazioetatik kanpo gelditu direnen historia. Marginatuak edo baztertuak, emakumezkoen historia, generoen historia, besteen historia. Testu liburuetan inoiz agertu ez den historia isila. Konkistatuak izan direnen historia, estatua izan, eta gero galarazi diren herrien historia. Garai berri bat sortu behar dugu, zientzia historikoa gizartearen azterketa tresna moduan kolektibitate ezberdinen eta ideal askoren esku egongo dena. Bukatzeko esan, edozein unetan iraganean murgiltzen garela festa bat antolatzeko edo mendeurren bat ospatzeko. Historia bizirik dago, beraz. Orduan, orain 500 urte gertatu zenak, oraindik ere interesa eta eztabaida sortzen du. Oihartzun zabalak indarrean iraun baldin badu, iratxoak bere bihurrikerietan atsegin ematen dabilelako izango da nonbait. Izan ere, gure herriak garbi erakutsi du, oroimena dala geroaren giltza, eta astura berriz iraganera etengabean itzultzeko kondena. Beraz, giza jarduerak erabiliz, ikartzaileen lumaz zuen idatzietatik, irakaskuntzatik, bide berriak urratu ditzagun eta hala izan dadin saia gaitezen. Mila esker.